Opa, kaixo da noi. Beida hemen gaurko bideo hontan berriro trampatxo bat egin beharra nau, bale? Aurretik eginda dauket ibilbide bat Urbasako pagaritatik, ibilbide zoragarri bada, Urbasako pagaditatik egiten dana erabat itzalpen. Pagadi barrun zoazte, egualdi berotan egiteko muko ibilaldi bat. Baina, Wikiloken traka grabauta dauket, baina junitzen garaien eitea egunoi, baterik inda arazo bat eukin onda, bideoi memoria txartela edo nion sartut, orduan ez non grabatu. Orduan ningo etena da, nik aurretik inda dauzketen besta bideo batzukin, kopia pega edo montaje txiki bat egingo dut, ala gutxinez jakiteko momentu bakoitzen ze bide gurutze hartu behar dituzuen, eta zuek ikusteko Wikilogen ikusten dezuen trakoi berez nundik dijon. Aurrez egin da nau olako montaje bat, puzle bat bezala itezu ez, baten sarrera bat, baten tramo bat, gero besta baten bidegurutze bat, eta berez ez da inpolitia egatzen, baina, bueno. Pena ematen ditzuek ez ikustea bestela zirkularra, zati Wikilogeko kanalen igotauket, baina bideo bat egin gabe dagoet, eta oso zoragarri da, egizan leku ez zoragarri da. Bero asko iten duen unetan da, iteko paregabea da. Orduan, hoxe, aurreko nez nion propaganda asko egez diot emango. Zati, bueno, nola trampan daunein da. Orduan, ioko dut kanalea, eta nahi donak ikusi, Wikilog egoen lanzetiko ikusiko do, eta baina, bueno, ikusi nahi donak horreukiko do. Eta, beste gabe, disfrutazazuela, venga, urrengo bat arte. Bueno, azkar laburtuz gaurko etapa hau izango litzake, kotxe utziko genduko hementxe Lizarragako tunel gainontan, hemen dietortzen gara sakanatik, tunelei gero, hementxe aparkatuko genduke eta jo ginen, pista hontan jongo gineke, bai, aurrera etorriko gineke. Hemen Ezkerragako pista hartuko genduke, aurrera jarraituko genduke petroleo bidea bila barte, hemen esaten dana, bale? Petroleo bide hontatik sartzen gea, pagadi baten aldeinik alde kilometrotxo batzuk dara hemen, bale? Dana itzalen da. Hemen dana egiten du besta alde arte, Olidengo zelai inguruta, bale? Hemen ingurun Dulantz dau, hemen Zunbeltzeko benta, zaharra, eta hola, bale? Orduan honeatatzen gea, eta zelai otan egiten deuna da behiz hemen besta ibilbidea tartzen dugu, Txaparra leo deitzen da ibilbidea, bale? Eta berriro bueltatuko gineke, pagaditan zehar, hasieran desbideraketan hartu deun ibilbide arte, bale? Eta pixka aurra xago jarraitu, hemen Tximuko leze bisitatuko genduke, eta hasierako pistatik jarraituz, behize, parkina bueltatuko gineke. Bueno, hemen gare beste egun batez, beste ibilaldiat grabatzeko. Gaur kontan etorri gea, Urbasako, handia, benetan handia etorri gea, bale? Lizarragako tunelen gare, justu hortik tunela pasau eta sakanara atatzen gea, bai? Hemen dio errepide honek, Lizarra ematen do, Lizarra edo Estella, bale? Horri ikusten duzu, bienvenidos al Parque Natural Urbasa Handia. Urbasa Handia Parque Naturala ongi etorriak, bale? Orduan, hortik Lizarraga juten da, hortik sakana. Hemen dau Lizarragako benta deitzen dana. Bida, guk ingo dugu hor, hortik bingo du ibilbidea, bale? Orduan, printzipioz, hemen isia bitikoa. Hala, venga. Bida, hortik gatoz, bale? Bideo dana gutxi gora bera hola izango da, bai? Hemen abituta zeitun daukuna da, hemen bertako kantera. Kusten duzu, hor nola daune eniko parten. Oain uste gerauta daula. Zakit lizentzia bukatu inote zaion, edo, zarre bada, baina, ez da obeintzen martxan. Zakit nola konponduko dira. Bale, guk egingo deuna da, bideo hontan aurrea jun, lasai, nik desbiderak eta hoeak uste izueten arte, bale? Venga, bideo hontan lasai, aurrea. Ez lasai darenok.
Behorrok. Bueno, zaldin bate bada hor. Ara. Ganauzalea. Hor gainen, txantxorro horren gainen ja, sakana dago, horre heroikoa dago iti bera, bale? Orduan, pista hontan jongo da. Hala. Bide hontatik, aurrea zaituko du. Bide xamurra eta inungo zailtasunipeko. Ega ba. Lasa iotea zer dan. Ez naurren dara. Ez naurren. Rumiendo. Holakotan beti bezala molesta hobe. Aldameti pasa. Vale? Tardima dare, bueltatxo atein. Mugimendu lasai egiten. Gaie urduri ezkartzeko, bai? Beak senti izatela, ez daukeula, ez dieula inungo ez arrein behar, Gu behi lase usten badio, guri lase utziko ditu, horokor. Ez da gauza da, txaltxikikin, balin badare edo, hala? Orduan, kontuz pasau. Hala, eta bueno, hemen natura asko bilako zuen. Venga, biden aurrea. Bide, hemen etxitura txikia daukia, Ikusten duzu edau, narrastintzako erreserba da bezala sortuta, bailauta. Bizileku bat bezala sortu da artifizialki. Hemen bideen aurrea batzala, hor momentu txoaten besta bailaratxo bat bezala ikusten da. Ez luzala ba? Hoi urbasa da. Horti beti gora dao galtzada dator, Bentaberriko hortatik. Vale, eta hor, Arlezeko koba dago, koba zuloa eta leize zuloa. Hor aurren. Vale? Nere bideo batzutan badaukete bilatzen badezu txaparral edo olako izenakin dauketen zerbait, hortixe goitik etortzen ez bai. Vale, oen bidegurutze bate aurrexago bidegurutze baten ailatuko beha eta ikusiko dezu. Vale, esplikazio emango izut. Venga ba. Hemen garbi guztia bailara bai. Zalbideko galtzada erromatarra, txitzaian izena teatzen. Zalbideko galtzada erromatarra dator hor. Vale, hortixe jotzen da. Hortik gora hemen atzetio. Eakutsiko izuen nola teatzen da. Vale, zen ez hemen. Gerre bi zortzi bi. Artzaintza naturbidea edo da hemen. Hau egin da zaudeten erekin, dulantzeko bideo bat bilatzen badezue, pista hontatik etorri ginen, bale? Orduan, hortik jarraitu, eta Lizarragako tunela, 3 kilometrota dago, bale? Gu egingo deuna da, hemen dixe, besta gauzatxo bat eakutsiko izet. Baina,
Pentsau horko bidegurutze berdina hartzen deula, bai? Hemen dio, aurre hartuko du. Hala? Hortik etorri gauen, hemendik hartuko bagendu bezala, bai? Hortik jarraituko dugu. Bueno, esan oantxe zapaltzen egian hau, galtzada erromatarra dala. Vale? Hau bai dala galtzada erromatarra. Hemen hor beko bailara hortatik talbideko bide hortan, behetik gora datorren, galtzada erromatarran parte da. Eta hemendik, ezkerraldea, Sarnadriandik, beste herrita gesten zan bideo. Hau bai da erromatarra. Bakarrik, bueno, ja gaur egun daula, da hon bezala. Baina, teorian bintzat, hau erromatarra da. Vale? Horra aurra xago desbidera eta ezkerre hartuko du. Bueno, hementxe desbidereuko gara ezkerraldea, bai? Hemendik ezkerre hartzen deunen, zalbideko galtzada behera goiti bera eiteko bidea da. Vale? Esplikazio txikiat emango dizut. Guk guain hemendik ezkerrea ingo du. Horti bera ezkerre hartuko du, horrea. Tor zubitxoa pasatuko du, ikusiko duzu, erromatarra omen da baitare. Vale? Esplikazioa titxeko, nire bideo ikusi balima dituzue, hemendik aurrera zeituta, txaparral deritzon bide bat dao, arletzea juteko bidea da, vale? Hemendik bat zaitezkete, Urbasan bestaldeko belartaritaino, hemendik ezkerrea. Eta pista honi aurreago jarraitzen badiozu eta gero desbidea ezkerrea, petroleo bidea edo deitzen dan ibilbideat bilatuko zuen. Oire... Beno, puntu hontan egin nona izan zan, petroleo bidea aldea juteko izan zan, hemendik aurrea segi. Aurrea segi. Hemen dau, aurrea xago Arlezeko tunelea, o Arlezeko kobadijon bidea, oida kamino txaparral. Guk buelta hontan ingen duen bide hortatik etorri. Baina petroleo bidea seitzeko aurrerago jarraitu behar dezue. Aurrera xago jarraitu eta gero ezkerrea pista bat goruntz hartu. Oin jarraian bideon ikusiko da bezala. Bueno, hemen txegatoz zela guain, ezkerreko bidea eusi hartuko du, bale? Horti txegatoz, baina hoi utzi, eta hemen dio, hortik, bestako bat, zulo batzuta eta hundeik ez, baina bueno, beste eumaten ingoiz, bale? Gaur hemen aldapagoraziko da, bale? Camino del petrole edo deitzen dan bideoi egingo du, bai? Hortaz, hoxe hemen ja barrua, Urbaza barrua gazartuko da, bai? Hemen ja, ez dut ezautzen bidea, ez zain nola markauta. Perdón? Bueno, zan da bezala, hor, trakak inetorrenez, urrumako ja, jakingo dut, neoneko zaiten. Vale? Mira, arrelar, nola dan lurtuta. Wow. Zatolite. Argazkitxoak. Putxarri mateo ez daula, hartzeko, bai. Hartzeko txontxorra putxarri baina egun bat metro gehiago, egun da hogei bat metro. Gehiago. Bai, gartazka bindo. Ahorra, hartaz. Hartazka bindo. Vale, orduan, bideo ontatik zaituko du, vale? Venga, hala. Oen txontxorrik altu nahi barga, zigal lapau, tramoten, gora gara. Venga, hala. Bueno, hortzia zigia lehenengo itzala eta hor pasatu dugu, izozleku, Hementxe dau lehenengo bidegurutzea edo. Hemen eskubia emateo zarre badaula, ezkerra hartu behar duen, bale? Horti gatoz? Hemen dixe jarraituko da. Bai. Trakako izaten dugu, eta gu trakai jarraituko dugu. Kontutan intzazue, Wikilog eta olako aplikazio jarratzea ikuzuenen,
mapan ubikako zaituela Wikilokek GPS bidez. Hau da, satelite bidez. Orduan, koberture gabere funtzionatu ito. Baina hortako, imarretzuna da aurrez, jarraitu nahi duzuen ibilbidea deskargatu. Deskargatzen duzu, eta nik egiten dutena da, deskargatzekon elkarbanatu edo aukera ematizu. Eta nik egiten dut, WhatsAppez, nire buru bieli, artxiboa. Baina, irikitzen dezunen aliautagon WhatsAppea, behize Wikilok egin iriki. Talaia, gehatzen zazuek grabauta, mapa eta dana. Orduan gero, kobertura egiten leku baten irikitzen mazue, arazoa bebili gozate. Vale? Kontutan euki, bale? Eta besta eramal balima dago egiteko, norbetek jarri zala hoi, komentariotan norbaiten jarri nego bideoko komentariotan, jarri. Nire bintzat hola ikasiet. Zati aurre dakon arrelarren egin ibilaldiak, eta jode ez non lortzen WhatsAppez bidaltzea emazteien unna bilen, da abixatu nahi behinean. Nundi nahi den, da. Etxean jabartzez non lortu. Total, kontura nintzela, etxean wifi konektatan eguen, eta ez non konektatu datoz. Ibilbide guztien non datu gabe. Eta mapak ikusten ditun. Zati deskargautan nukelako. Bale, da hemen... Bueno, emato puntu igaltunea aia gala. Orduan bideoan izatxiko dio, bidea badau. Ez galtzeko mukoa. Orduan, hoxe jarraituz, kilometrotxo batzuk ino ditu bai. Ez da digusten nungo arrastoik SPR, SGR, SL, zarraz, orduan. Bueno, bidea badau. Eta bidetik kanpo inbar badau, markago izut, orduan lasai, bale? Eta beti bezala, Wikilokeko traka, bideon deskribapenen utziko izut. Eta bestela, nire kanala da, YouTubeko ergoneko apala. Wikilokeko ere, ergoneko apala ditzen da. Bai, nahi donak, nahin dauzketen ibilbide guztik, inditzizke, bai. Hala, venga, seitzungo da horra, ondio, esente gatzata. Hemen eskubitik eta torkiu bidea, igual da hor bide gurutzen utzi duen berdine, zikera. Baina, bueno, jarraitzen dugu, bale? Baina mateo, behera ingo dula, bai? Boixe. Wikilokeko trakene, txantxorra pasau dugu, hor puntxu urdina, pixka behera ingo du, bale? Ezkerrea eta ikusten ez, erreztat egokiedan, Wikiloko zelako aplikazioa deuki, eta horri jarraitzea, bai? Eta gaino baita, hor, ikusten ez gainen aktibatuta edo zuek mendin zatoztetela dialureik ez zuen enlaztea, zuen bikotei, zuen launei, zuen gurasoi, zuen nahi zuen pertsonei, aldi hori ikusteko nuntza hiltzeten, jarraipen aiteko. Eo zer gauzagatik, ordu baten gertu zatelako bazkaltzea eta gutxi gora bera jakine zuela noiz elkartu, noiz ata, edo... Orduan, kobertura daukezuen bitartzen behintzet, zuek enlazea bialtzen diozen pertsonak, aldi hori ikusiko duen nundi zabiltzetan. Bai? Orduan, bueno, oso egoki da, ez dakit, kobertura eukide iken lekutan bialtzeko. Baiako naiz, hoxe, ez da guzaitu barri nintzareo, sartzen da, ikusten dut, ataka. Bai, hoxe. Bueno, ikusten ez zuenez, bidea garbi dago. Ez dago galbidei, orduan bidea hoxe jarraituko dugu, bai? Hala, venga. Txerrenu naiteko elektriko ginu be, Jo, hemen emateo esarleku bat egin da. Hala, venga, bazen baurra.
Jo, batzutan ematen da bila oso zabala da. Ez dakit zer esan, oso esan nahi dauken bideonek. Camino de petrolea. Eta ez da, inungo ruta iko markautamen. GR edo PR eta hori ez da, Arritzitzit. Igual idatzi marko baten mati galdetuzo. Ez da gipa. Igual federaziono, mendi federaziono badaki ez da. Igual idatzi, nio lapixate. Kuriosoa, naiz da. Galdetu igual, ingo diet. Zuzue. Buen dau, erdi lokaza, erdi harri, orduan. Txerrindu nahi duna gau. Ez da gipa, elektrikoa aukiezko bai, baina bestela. Pixkate ditxamarra gaula egiten dut. Baina, bueno, hemen, ditxamarran ez sasoian zat, egun da markiloti gora naota. Pentsa horik ez duen ez. Ez sasoi puntue, dan bezalagoa. Bueno, momentuz, bidea jarraitzeko arazoik ez dago, bale? Garbi dago. Hemen ezkerrea eta... Alata guzti zen, nola zeten ez hautzen, traka dauk ez, bai? Baina, ez dezu euko behintzat, arrastoik zuaitzetan da ez, baina, bueno, momentuz ez da behar, bale? Zer dizueten ez, bidea garbi da. Zagir, emate, makinari ginen da daula, edo? Igual ez da hain zaharra... Bidea. Batek esan zin, garai baten urbasan prospekzio binotezien ikusteko nola unozo eta urbasa aldenik gale. Eta igual kamilak etorri ziela, hola 100 metro zulatzen duena goiti bera. Eta igual, hola konbatek egin dago atean. Baina ez dakipa. Ez dut inun irakurri, orduan ba... Ez dakit. Jarraituko aldetzen, da pixkate entero nahi, bai? Hala, venga. Hemen nabari dago jende asko ez dara izan. Alare arraston batzu badare, ez dakitan ganadu nahien, basurden bateo. Baina, kriston bidea hau, eta inun marka hau da. Ez ikusten? Ez da hotxik entzun egiten. Hemen bakarrik gaitze, baina hola, bakarrik. Garri da, basurde bile guzan uxarra egiten. Basurde bat, uxarra egin eta. Hoxe, bidea garri da. Eta goxe, gehiotan esan den bezala. Pena ematek jendek bideo bezatautzea, horretik etxiko, jende elkarban hau, disfrutau dezan, jakin dezan altxorro gemen dazkula, pena ematek ni bagarrik disfrutatzea, otaz hemen, orduan ba, grabatu, eta hio, vale? Orduan, ba, bueno, bi aukera dazkezue. Etorri honea, edo bestela, ba, nire YouTubeko bideo ikusi. Batzuk, sandiare, boi. Osasun ez dago, baina nolago buelta egiteko, bestatzen zago behit. Oso ondo daren antzako buelta txorra ditu da, baina, bueno. Hemen, dano dago eskubidea, disfrutatzeko. Batipat horintzat, eta baitare, naiz eta wikilogeko trakanik utzi horreten enlazen, eskribapenen, askoi wikilogetolako gauza guendik, isia eta repar ematen dira. Orduan, ba, bueno, ikusi nahi dena benetan nolako dien bilek
Zet igual wikilogen ez do itxura ez dio ondo ikusten, ez do ondo visualizatzen nundi noa dan, nola dan. Orduan, horintzak ore, guzten ez, bale? Oixe, pixak gertuatzea, jendei, bai? Aldala, jendei gertu. Vale, hemen dauzuen gure aberastasunek. Flipauta da, zen edete, kriston idea hau. Kamioiago da, izleko zien gara ibaten, ez da normala, holako bidea hundio, eta hemen. Basoa atatzeko inda da, Zaiako nahiz ulertzen, nindio badetuko jo bat eta beste baina, bueno. A ver, hala venga, bidea uxe zeitzea da, vale, momentuz behintzat, bideo ni jarraitut, ez dago ez bide gurutzeik, ez dago bidea jarraitu, vale? Venga. Bide gurutzetxoat, ematen do, zer eba daula, horti gatoz. Aukera ezkerra, eskubia, ezkerra da kasu honetan, vale? Ezkerra hartu behar da, mendiz, hortik gora, vale? Hortik emateo bidea badaula, orduan, kontuz konfunditu da, vale? Nere wikilogak ezkerrotik beltzen. Ezkerrea, vale? Estaz, hoxe. Dice, está repetxoat goraka. Bai, kisto mire da, hemen, eske, arrekitan. Hauze, hostia. Kisto mire, Estaz, bueno, enteratu behar nahi. Vale. Venga, hala, biden zaitiko du, vale? Esan da betala, bide gurutza darenen, jarriko izkizuet. Vale, venga, aurra. Zuzue. Horti gatoz, horti bera jarretxo behar dugu. Bine, bidea da, latza gaine. Orduan bat. Aprotxo, nekez, nire bide daren. Okarrena. Pito. Pixagatik. Ui, ez tekiatu gara bat. Itoa sartzen nintzen ikilogen. Esaten ikon, okarrena hor tramo hortan danen mintzete bide bez daukela zeik. Azpin, harrik edo, da, bustintxu edo, orduan. Ibiltzeta komplikatu gara. Nahi ez harri badau. Eta harri gainen ondo zoazte baina. Ez dakit, ez dut lartzen ze bide klasera nau, eta bueno, asmatzen denen, jarriko itxuen, eskribapenen no, jarriko itxuen. Venga, jetxingo, zeitxingo, hemen ikusten zuenez, dana da gora bera, so, gora bera txuera. Txerren honetxeko nahiko komplikatu iruditzen zaite izan. Harri suelto asko, eta bitxamarra, baina, bueno, hemen, daneago dauta, zo ikusi, bagoitza ikusiko. Bai, venga, aurra zaitxuko. Berezi leku, paraje desberdin da politia dauzken, urbasak. Horti gatuz.
honea inbarra. Dana da goitik gora bera. Oso gora bera txua. Bueno, ese batzuk bezala itetu. Bueno, naturak dauzken zokogune eta simak eta ez pasatzen barditik. Horra dibidez ikusten ez da. Eta irantzeman gana. Lako sartu unea bezala da. Dolina edo ez den denare ez da, baina simatxoa bezala beti dira. Hau da Urbasa, pentsatzen honak hola zetik gora iotako belartzari hori diela Urbasa. Ez, Urbasa hau da. Pagarie eta pagarie eta pagarie eta pagarie. Junda. Erra. Bakarriko bai, orientatzeko zaila dela. Bidetiko batako bazinetea orientatzeko zaila. Badauk Wikilog motako edo GPS bat edo zerbait. Hor barron sartezkio eta begik itxita jartzen zetio 5 metrok itxo. A ber, nola eta horret, no? Orduan ba hoxe, nire uste izat bide zein daizken lekuk, bai? Nintzen behira nazio, hostia. Zostuta. Bidea latza da, trailerra pasatzen da. Baixe. Hau adibidez oso atsegin da. Hori ere oso da. Ez da barri suelto bat hola. Orduan ba. Eiteko mukoa. Adibidez hau nik txerrin nun, banauken idea eiteko, baina ez dut uste darreko nahizen nik txerrin nun abite. Eta bueno, eta bater eroso. Horatzen pasau duen tramo batzu behintzet. Arrai suelto asko, lokatza, oinez dira baina. Txerren honetiko nik behintzet ez zaudut. Kapazidadik. Bueno, igual egingo nobe, baina, arrisku gartuta. Eta ez nahi erreikoa eta zerre puzkatzeko hogin. Utxiko punto hontan. Baina oinez itxeko ikustezu. Ez da lekuk, baten bate jakingo ditibok. Mintzitunak eta igual egurre ustiatzeko gaindako dire. Pagoare ez da oso loie. Igual garai baten pagari atazaneko pistak die. Eske ez dakit. Urte askoko pagari ez ematen igual egurtzale egindako pistea da. Baleik, Nizu ez esango batipat hau oso pago fine da hemen. Ez nahi oso aditue egurtz kontutan baina. Ez dakita, zati ditzen urte askoko pagari da niko. Entrasaga egin bedaula ditzen zat. Danak alkarren ondan da. Ez da politia. Hala, zeikin dugu, bale? Venga. Zer izalduta. Bueno, tarteka, bueno,
ezki pixa sartzea, zatik urbazan da hortxe harrikari leku da, eta zuaitzik horrein izitzatako. Bestela bintzat, dan apago. Bueno, boixe, bakarrik, bide honetan sartu genetik, esan kilometro batzuk diela, 8 kilometro hola izango di bestaldea eta, orduan, neurtu bidea inbazuenen, danea zematia gaz, markatik, danea 16 kilometro terdi, orduan, tramo hobea erdi bintzet izango da, eta kontutan izan, biliberdat. Gustazioa, ora, bera, ese geinez, oso politia. Venga, hala. Eta hotxi gaitzen. Hemen ez da pasatzen, ni Kristo. Espiritu Santik ez, basaja unidala asko jata. Iago da menea. Zeleku politik. Horte zaitiko da, nire argazki para atakot. Hemen ikusten nien agetzi da, antzematen nien bideo egin. Ez ez pertsona pasatu. Ez di pertsona egin. Hoi indik basuerdek. Basuerde guixarra etxukoik. Zerde guixarrak. Basuerde sartzen muturre lurran. Eta, fruitule zea mat, o suskarre mat, o fruitiu mat, o bilatzen. Basuerde egitezik. Arrastu egiten hemen. Eta atzera ikusi jat, basuerde bainatzen nien lekuat, eak zuloa bezala inde gutxeia, baina erantzekoat, eta hantxe biltutuk. Azkurea daukenen, moskito kentzeko, lokaztiat. Basuerde leku do. Eta urrutia zakurzanko gaitizkiet. Zia batian batiken egin ingurun, no? Zia posiblean hain barruaino sartzeare. Baina, bueno. Hoxe, hemen biden aurra, vale? Venga, hemen uxar gehiago. Gozen aurra. Nidea, garri, nundik nidea, zeba bidei. Eta, venga, bat. Zesima, Zer zulo gor. Kamara ez dizik, antzematen niri dimentsio baina. Hala, arranatzen, ez tekik usiko baina. Txuri-txurin. Hala. Batzen hau da. Tarteka garbi eta jatzen gaizek. Eta... Boixe. Zulo mato zima maten hemen. Horti zaitiko dira. Zazte horren da. Bera bezka. Hostia. Nire beti guztan. Hostias. Wow. Hostias. Ez da
polite, Ez polite. Rajesteko batzik gaur. Ni gaur zuen jungo. Bare marka inmediatu ikilogen lehizea zela, edo. Venga, ya tiene. Ikusteko adek lekuri, Bueno, gehatzen hogen aldiro, epizia pixat tontotu itenek. Argazki gertatzen ginatuzkeo, tontotu itenek. Epizia, eta jarri lehize, arrastan zede berriro, baina beira. Zen mugimendu indian. Mugimendu raro hori. Ino balimagi trukoik, hori gero borratzeko. Harri mesadez, bidean. Hala, zaitzen hori aguk. Bidea zaitzen, bale? Zer dira. Albideik eman. Ben. Aitzulo horri bueltea zela ematen zo. Behize baino ezkarra emarren ere, aurra xegot. Hala. Arzen horra. Ben. Bai, bidea mentzio hori. Eta gauzika bezala ematik hemen bide baino, zaitutik. Agarri hemen aitzulo inguru hortan gure korritxukoik, hemen kontu zankak eta sartu da. Vale, orduan, bidean segi ondo, vale? Venga, hala, segi horra. Bueno, mileurotan dago bidean emota, eta harrituta aldi beren. Hasierako partea, ez da politia, baina bain gainu enten, oso politiak. Ez hau deleko ez hau. Guandioa ikustez ba? Latz. Urbasa. Natura bizin. Oso politiak. Eteiek inor. Inor eteiek. Izatezot ez dela jende asko ibentzun bidiontaz izteiken. Eta kamino el petroleo jarrita existiate informazio biletan. Eta kriston bidea, Hasi hartan igual ez da bain polike. Hane bidetik gorak hasi da zan. Eko, baina. Jugona izango da, baina ez dela. Zaten izan hasi hartan ez da bain polike baina. En parte honetan behintzat. Ben ja arditi aurrea garela. Zo polike, Agari hartzen. Bide lasaie. Erra. Hoxe. Eitzik izango zuenok. Ba nire esaten ezela nire aportazio txikie o nire gaintzik gaten gauza txikitxoa balimak zui hau bideonek ustea ba disfruto zazuela gero unez jare garri baina go mapa no erakutsiko zuet nundi da bala mapatxo baten gutxi gora bera esango zuet zein da nindean ibilbidea bai, jakiteko mapan kokatzeko bale hola seseituko aurrega bale men ikuste zuen ez oen dio itzaldekotan kriston izota zeok. Horre, izota latza gota egin. Ustezua. Laiotzen naun lekua. Itzalden naun lekua egintzat. Hala ba, venga. Aurra zaituko dira. Bidea arrastu izaitu, bale? Ea, bazu horrega arrastu. Bixarra, bidea garbitzeu, bale? Bidea izaitu, bai? Venga. Men, momentu baten zeitzen egin hogen trakak bidei jarraitzez utzintzio, bale? Orduan, ni pistaz kanpo nik hau behitzea arrastua zeitzen, bai?
Orduan zuek hau inegazua. Igual pista izaituta edizeatako leku igualea baino. Ni behintzat garri izatu behar. Garriat bideo jarraitxo. Dena ematen ziak, zetio. Oinazte bidez ondoni joan da, oain. Oain batik inaz. Bidez kanpo jumarko neak. Zaka. Bueno, hemen sima batzeok. Sima bueltea bezala martu. Hola. Eskuia jetxik, hola. Xat, aldero zintiak. Venga. Ni zeitzen nahi nuken pertsona gindik barrankon bera jetxi. Orduan, zeia gustatzen. Zeia gustatzen, baina, bueno, hoxe zopa. Bueno, bidea ni traka zeitzen nahi nukenak, hortik bidea inpartez, hemen digo itibera inik etxera. Eta, behize bidea atan hauk, segurazki, hortik izango bueltan. Behize hemen dizaitu barko jo, baina, traka jartzen zila behize hemen gaurra dala. Baina, heroineok, odo lehen diat, ukal ondo mentza matana odoletan. Así que, boxe. Zikepa. Gutxi atabarra zuen, baina zeia gustatzen, bale? Orduan, nire aurrea, zera asko gehiago graboko zeti. Eusten humarraneok, odoletan ihoketa. Venga. Bueno. Zer, istripo txikiatuk bide hor. Zeiten nahi nintzen pertsona bidea utzi eta arana pasatzeko, o bailarea pasatzeko bidea zeitu partez. Moztea indazukean eta zuzene jetxidik mailloa eta ni apertitzen iten ezinok eta txerresta binok eta eroinok eta hostia kalondo azpie jodiat akisto mine bantzi, baina bueno eta gero pixat esku gindeikutzen zinok ogola dezente botatzen zinok. Hostia, apura binok. Eta bimeneok behar. Hostia, horbasan erdineok. Irteteko ere ozein lekuta. Jode, gartuna. Hostia, bonio. Bideateok, orduan. Bueno. Zirinez batekin tapuna diat. Eta bani joan. Korrek abizin, akorda honeak. Zebiltzen dizkiat. Gomak zean, motxilan, bazparen hola wikilog eta ibiltzen diatain mobilekin eta GPS eta pantaiak bateria esko jaten zioken zukeate hartuta bateria estarna hoita bat powerbank otzi hola utxitzen zean, hoita bat eta horik eskun ibiltzeko batara bestea pentsionen hartuko izkiat eta kargatzen egon probaia eskun gomakin lotu izkiat. Behin izkiat gomak jarri azkin klinez aia usten da hola xa, Hasierako golpea horolana gatu dian dionek eskugin eutxita eta gero, bueno, guen ja pixkat tapona hodanen goma horitxe jarri zatu ate klinez aia eusten da hola darkik, hola botatzez gatuik etxea ja bertu hola darkik orduan, bueno holakotan da, kontuz buru egot nik ikusi datenen hori lehenengo segundun paniko pixka sartu zeiak, baina bueno pentsau zartzeu gaun, zartzaman guainen eta goixe eta danadek hor bidea moztea tio
Bulta xoi itxatio. Etxarrizta bine eta okalondogin punk. Jodia eta arri eta usiezia dine zer baino. Arrein kontra sobrare urratu adineat ikusi dezia diken. Okalondon hazi baino. Esku gine eman da dana dulduta ugariat. Orduan ba. Bueno, baina bidea zeitzare, bale? Beize bidea dio beran. Bale, zuekin nahi batzu hau. Ikusi nahi batzu bidei aurrera zeituta nire ezbidez nahi zen. Akatzen zaten, ba. Ba, zuek zaiago nik. Ziga deize hau porratuko jaten bize. Horti bera enogetxiko ditu ditu. Bale, baina, bueno, ikustu ez. 100 metro aurreago zeu bidea. Pixiat hautzago, pixiat uneago, beize. Beti bilako zu bidea. Bale, amen, mentxe zeitzen nigo. Hala, joazen. Basurde baina zen nien lekua. Lokatzetan bultaka. Uxarrak inda. Azkurea o moskito kentzeko edo. Bai. Zer lekuk hemen, Bueno, ba, hemen mapa jartzen ziagia. Bideti atatzeko, bale? Ordu, ni hain noken zeitzen hain noken, beha pago atzeko gero eta hemen ja, zela eta atagaitzek. Hemen dira, zela eta atatzen gaitzek, ziga galdu da, olderiz, gustatzen zaienanek bidetik kanpo ibiltzen danen. Zeti behar dezue, traka behar. Bueno, mapan zume gora eta bere inda, eize kokaude ikizua, bale? Henin berde gorko zelai horta ingura. Zigeta bindon tipo zati bilian, alde batea eta beste egizan. Bueno, belartzari inguru batea berdio, eta punto. Ezkerra hartuko dio. Pero ez espano gehize, me cago en dio. Bai, hostia, hotxo. Bai, ¿qué ha pasado? Bai, honek eroitako zuaitzek. Hainik izpasau harrek izateko. Vale, ba hemen... Korrezone golderiz. Oina aurrexo bat egiten. Karrena... Bai, nola... Zaka ez dauten jendei referentzik emateko joder, da mentxe zan bidea, la hostia. Hostia iztorra bidea, joder. Mira, eskubi hartu parte zorti etorri ez zuzenan. Zea gustatzen, behizein marko diatau, nire rekorri jokin. Hor momentu eta jau, bide batea jatuko iztek, hor ezkerralde hartuko diago. Bai, hemen egungo iztek, belartzari hontan, hemen pinu abetu atzu bat ere, honen kontratik jungo iztek. Zuaitzetan sartu be. Kontra notatze gonogo zapaldutako leku ezela. Hortzik jungo iztek. Erdiretu mapa bai. Betire, uste nola, letxe urduinek esan zian nun naun. Zanien euseitzen nuen.
bueno, bateri pegatu no, baina, bueno, bizte, ogantzak, Mentxe bidea zeok, bere zein behar genduen bidea, hortez bidera hau behar. Hon bideo ontatik batek, hor besta bidetxo baten juntatuko batek. Kusiko zuen, horri marri hau, ezkerre hartu. Ezkerre hartutakon, hartuko di hau, nik besta bidea batzuk garin da, Dulantzeri bueltan. Auto Dulantz, urbasago puntu idalduna. Horrezkubita gehatzen daki. Eta handi bueltan hortik sartu nintzen. Orduan, baina erosko zen, mena fraskura ez dut, aitzea. Mira, larra Referentzik egitzeko zuek kotxen errueda markatatik hemen putzuk zuteko leku leku zen laie hemen Again, 11. Ora horretxeago, besta bide batekin elkartu goitek, elkarra hartuko jo. Zuek bideetako erreferentzik egitzeko, bale? Hena ematen ziak, ni traka zeitzen nahi nintzen nahi, ate indala bidetik. Zui, referentzia duzteko. Seguro bidetik zeitu ezkeo, bide berdine, leku berdine, emango dola, baina, joder. Hena ematen ziak, joder, hostia. Eta kutuk. Ganaduntzako, Ganaduntzeko egin da, edo zigapan zementzeok hau tira, eta farmen ganade biltzeko ote, hau saro joitako ateo eta farmen hemen lehitzetu lomatzeok eta ganadu ez eruitu dutxitatzeo hor putzua daula matek, zikat zulo harto gure zegoaz venga, azkitxo katako zat
Hori tia zerran. Jaro ya, hortzela hor putua bazteok eta... Pero bueno, hala. Eta gu guain... Aurre hartu behar referentzio hori bin tartetik pasatzen eztek. Kontra da direzio martzen, bale? Eta zior aurrean inbardi hau, ez da bidea tartu ezkarre. Aurre egin bazue, ez da bideatekin topa bat. Guk, referentzia egiteko hautza egin behar dio. Baina nahi hori bideaino eta gero erakutsi, ezkerra hartu, bale? Ego. Kostazue ganadu bibili nola etxen ditun pausoak. Han gordetzeko lekutik. Han aska ataino, Oinez, dano nola daukien. Uzgarri, Vale, eta baina, aska horik eta dauzkezuela, behar dionadek, auto gartu. Zalde hau maitek. Eta berez bidei baina, gure ikentzare auto dut. Auto. Ointatzeko tamen bueno, handik etorri daiteke eraikuntza horik hartzen baituzu eta han aska bat daule ikusten bazue. Bain bazu hautza bida handik etorri bali maiztek hautza jogarrazu, bale? Baina bidei goitzeo giguztazue. Traka bali mago zuen niko mendako nizue, traka zeitzen, bale? Ondo etortzen, eta serio gol urduri jarriko zare ba, ez paizo garrasto hemen zeitzeko. Jakin da gutxi bera noa dan, jende gala etxen di bidea. Baina bestela, bidez kanpo haien dezauken erreferentziatzeko leku hondik, urduri jarri zeiken pertsone. Traka baukezue, mesedez, traka ibili. Bai, venga, hautza, zeitzu bidea. Nik hemen gomendako nizuegen abek, urbasan sartu bat bazue alabraba ez sartzea, haudek bideik ez daulekutik nik gomendako nizeke ez sartzea, zatik nahiz eta gutxi berera jakin zen orantzan junbar dezuen momentu batean nahi dauk ezue barranko batea o leizezulu batea eta ez dago zue pasatzeik atzein marko zue deize edo arkaita usi eraulekun eta denbora asko galdurik ez hola. Orduan, nire gomendio horiek. Daren bideak aprobetxau. Repauta etorri, haudek zein nindik noa nahi zuen doidan ondo behiau. Eta olain, baina, esan, hortik gaurra humarri jatzen. Ezki pasako zuen, ale? Ezki pasako zuen. Hemen, nire batzutak zugarritzen zeirak emarek, ikusten ez nintzeoken fletxa urreine. Askotan zein belar mutur daren da azaldu itzen dituk. Eta wikilogeko traka ibitzez nien eten nien hauan Google Mapseko pantaiazo gatea. Eta esan, hemendik horrea, eta gero honea etortzen ditzen. Eta zeitinean, bueno, hemen ematen dik arbol hori intartetik jolat, hemen sastraka hori ezkerretiko. Eta gara bat, hola izten ditzen. Hoain traka eukita, bueno, asko errexagoa eta seguro badek.
traka izaitea, baina, bueno, referentzia puntu batzuk bezala, ondo etorri lehizik, bai, hemen txezaituko jo, aurrera esako esango izut, no alde, vale, venga. Mira, hemen ematei behitza, Lanro barra arrastok badarela hemen, hemen txekongo eztek. Baina, bueno, hemen xet ezkarrea jumatio. Zatizut hemen orientatzeko gutxi gora, mira, aizkorri eta aratz, aizkorri eta aratz. Vale, orientatzeko trakik ezen, zaila, gutxi gora bera gaili barraz. Jakin, atat amendik horrealdea gutxi gora eta barri, baina, kontuz, bale, arriskuk, arazo sortzailea izan, bale? Ni traka jarritu zuet, kontutan eukita, hor momentu baten atai nogela, ikusi zuet. Baina ero inok, mekaun zoz. Olak eta hostia iniziat. Txau indiaz. Baina bonean, Espainian. Txopa. Ja Ignaziok eta... ito txikiato bazeak. Ezkitxo bat oso. Hemen ikusi dizu zuloak eta lehenengo aldiz torre nintzanen ez nian wikilog eta ez zargar nian boixe pantailazo gata mapai eta ego mobilekin etortzen nintzen eta hemen dio eta gero horra hemen zuloa matik eskubiti pasatzea hola eta hemen ezkarrati pasatzea hola baina bueno etxok sartan hola ibilik, bale? Wikilog etxizatuen, deskargauzatuen, bale? Lehena barrai baten orden ditzen urten 10 euro edo. Toin usteia ez duela kobratzen. Eta zedek 57 milioi ibilbide. Zeke, pentsa ozamazio gen. Eta eharrarek, zatio, ematek aukera esateko, bueno, hemen ingurutio ze bide pasatzen dira. Eta mapan zumein, aukeratzen dek leko, eta hemen abertzea pasatzen da. Eta teatzen dek, eta hau edo bestea. Eta informazio behiratzen dek, eta ez hau txerrindu nahi nagoa. Honek 75 kilometrozek. Beida, hau dek 10 kilometro, eta esplikazio bat zegoen, edo bestea, edo... Baita ere kontuz, ezkar eskubia asko ibiltzen da, noitago bat balin behar, aldute biliaren baten izango, orduan, pixat, ziragarri edan baten hartu, edo, vale. Bueno, hemen ikusten nogenez, hemen lehen eure ibilitan egon ni. Eta jakutsi bizuet puntue. Hemen nire dulantzeko... Zertzeko bendik? Zota. Ja. Eskurea. Vale, hemen... Besta bideo batzukat, hor beheran benta zunbeltzen kotxe utzinean dulantze egon itzean eta ego dulantzetik dulantze jatuko dala inguru hartan edo deke urbasago puntu igaltuna han umet urbasago puntu igaltuna gero nea torren itzean eta enean bueltako bidea hemendik ezkarrea hartuta hemendik ezkarrea hortik gautza hartuta
Gara hartan bideo hartan esatezu, hemen galtzadea da erromatarra, ez da erromatarra, bale? Hoide Camino Chaparra. Ikusi dut, eta, bueno, zoke goixe, izena alamuzkoa, baina, bueno. Bale, orduan, orientatzeko pixa zaila da, zuegin azue, belartzari langea pasa ondorenen, belartzari eta sartu dagoen, aurret eskubia bat ez da, honea jabarra. Senda del Pastoreo GR 282. ¿Vale? Azteintza naturbidea, urbasai ez da ibuelta ematen nion, bueno, Euskal Herreri ez da inoan. Handik atoz, guain, hemen di basoa sartu behar, ¿vale? Hemen di seitu behar dugu, eta hemen dietako gea honekin Sanadriango ermita aldea, Lizarragako Sanadriango ermita aldea. ¿Vale? Tramo hau dago karrena langatik honeño, eta hemen ja, printzipioz, marka litzake bideo. Bai? Eta, hola xe, hemen entzule batzuk badauzkeu, aditu adi, abertze egiten duen. Eta, harrituta, reportarik hemen egiten duen, gara jontan da. Egir, lasai da hemen. Hemen ixe, Hala? Pardon? Tipitapa aurrea. Zaitiko da hemen. Hala. Mente horin jau, galtzada zaneko leku izan behar du. Men ez da barraztoik galtzada da, baina aurreago ikusiko dezuen nola baiet. Ikusiko zuen. Eta leku fresko bat da, dana pagoari ezti. Hemen ganadu, lasai asko dengoa. Nio molesto ba. Eta gaino horren besta alden dago, errapidea tuneletik estella dijona, Lizarra dijona. Gaino bilo eta bera hortik ikusiko da errapidea. Zunbeltzeko belta hortxe da eskubin bera. Vale? Hala ba, tipita pa, ja hemen dio zaikingo da aurra. Vale? Tarteka pizten jungo nahi. Venga ba. Bida, guain arte, ez zeon bideo ino guain, ja. Entzematen da bide gehiago daula, Hau ja, bide gehiago da. Hau berez teorin galtzadea. Galtzada erromatara, Hor, irantzu aldetik eta datorren, irantzu bai, irantzutik eta datorren galtzada erromatara, garai batekoa. Bidea hoitea, ikusten duzu, lasai. Inoz da biltzen hemen. Oso gutxi gertatzen zaiona da gaina abitzen zean lekutik ez padezu hor gero aurrexago buelta hartzen mintzete zirkularra iteko, ziltxamarra, igual ez da ziltxamarra zunbelta jetxideik edakutsiko izat. Baina, nik ez dakit jende askori ez diot haitu ibilbide hau indonik. Nik horretik eakustu izat. Baina, tipitapa ikusten duzu, Urbasa zelaie da, ja. Nire urbasa nola da. Honek, ematen dugu lasti gainik urbasa, ez du ematen handia ondoko ezet. Bai, alaxe da, justu mugamoan. Hor, gainortatik eskubia, zunbeltzeko benta, eta Lizarra ostella dijon karratera. Eta gu hemen lasai biliko. Itzaletik, erri pasau. Tipitapa. Tarteka, grabatzen jongo naiz, politien edutzen zaian tramo geha. Eta badare leku pilo bat zulok, aitzulok, kobazulok, baina ez dut egarri prestauta eta orduan, besta bateak utziko dut. Negor bero inbardo neune da, orduan naizan itzale jongo naizen ez dut nahi behar baino gehiago luzau. Bida, ikustezu? Tipitapa. Lasai. Tor, gaina. Hemen, piztea. Hala,
Metxe jongo ga, bale? Venga, nahi duenak disfruta hori ezala. Ikuste zuen hundi gatozen? Nagoatzen? Ze simao. Ze leku daren politek, eh? Emat historia ongo di hemen, garai bateko biztanlek, ganaduzalek, zemat historia dira hemen. Kera arrezko pila izango di. Markautagoat, orduan, hola bat bilatzen zuenen ja, bakizuenen gutxi bera bere bideo idala, ja seguro zeate, bale? Eozin izango luke hau handia ondoko urbasa dala, Urbasa danak erlazionatzen denen, bai? Lehen esan den bezala. Larre handi horik bai gandetan da azkari itea juteko eta hiltzen iztenak, Ba ez? Kriston pagari da hemen. Ez dira gainean leku, Bea, juan dio nola da. Honek, Mateo, bai? Aiekupeko, Lizaruzi aiekupeko bideoi nola da? Zentien mendiko ibilbide egiten duen bezala xe? Alaxe, Mateo, baiet? Markauta bat, así que... Zabeti esaten dena, Zartako egiten den boixe. Jendek ez zautzeko bideo, oso politia die. Pena mati jendek ez zautza. Mira, ze bastar. Ze bastar politia daren hemen. Ze politia, xili daudana. Zoragarri da, lekue. Eta bertan, Zunbeltzeko gainetik bertan dau. Benta Zunbeltzeko ostatioa. Ze lekuk. Leku danak itzingo baldu, Zoragarri. Zoragarria. Traka utziko, bale? Esan lehen hori baina. Matipatu isa, langaleku hartatio bidiontan sartu hartzeko ez taulago oso garri. Ondoko belartari horitan da. Larre horitan da, bide asko da, kotxe egin nahi da, eta eskubia hartu gara aurre, eskubia. Esan dezagun, laukil luzeak balitz zabal eta jarrita, aurren eskubiko erpinetik eta beharko gineke. Pista hartzeko. Ako zauzazuela, pista hok. Lizarrusti emate, markesan emate. Basa jauni bademen. Zein hori biltzen, bide honetan. Bide xurra ikusten da baina. Eta berez kaltzada beharko luke. Aurreago gogoratzen dute, antzematen tala gehiago. Baina bain, gaudana, bai, ostok eta dana estalita. Orduan ba.
Zematen, hau agintarik eta borondate eukiko galue gauza horre perraskuratzeko leku da hemen. Baina ez da gauza batzuta behira dareta. Baina bueno, zingo joa. Arkauta dau, ha? Tipitapa, ze politia. Ze politia, nahi iruditzen da bintzat oso politia, oso inusientea naiz, edo nahi zuen esango zuen baina. Pena matei gauza galtzea, ha? Horratik grabatzea jut, eta nahi dunak, ikusi izala. Tipitapa. Bateria gesten nahi, hasi joan, petxinguet, moztinguet, aurra xeo baizik grauket. Guztezen indigatu zen, eta no aguantan, Beti modu batea bestea, markauta daula bilatzen du, Margok zaharra die, antzematen die, Ustezua? Baina egia, aldabideako pagaria sartzen. Bidea. Tip-tap, tip-tap. Jarrek suelto da hemen, baina garai baten, bueno, txukun jarreta egozien. Hau, izan autobia, orduan. Hor Lizarraldeko herritatik sakanaldea eta mendi juten ziren. Pentsau, esatizuet. Historia hemen itzingo balue bideok. Ez esango tueluege. Ikera harri. Bueno, guk bitartzen. Disfruta bingo txu. Bai. Hala, aurrea. Hemen denboa eharba badamat nik hemen, bason. Eta guain dike. Eta pagari puzka daun hemen. Pagoa gaztego ikusten da. Igual atata o zagipa. Baina hemen urbasan pagari latza dare. Ez da belastari agarri. Ustez beze bide lasai, Eta denboratxoa da maia, Goizen Goizen atan izenetik bezari ba, marba kilometro lana gotxet. Mara maika, Eta mugaiteko basoa, Bakar-bakarrik hemen. Ni horrez da hemen. Dana gutzako, osatzeko. Hau abeaztasune daukaguna guk, etxetik, minutu esateko kotxen. Ordu erdi izen dara. Ordu bete izen dara. Bertan, bidez ez daunek. Hau beste norabideen nahi bazue. Berdezue, ikusiko da bideo, baina pixkate aurratzi zuet, Lizarra gotunoren utzi kotxea, eta handik Lizarra, Estella o Lizarra lebeira batela, eskubita, pista bada, hoi jarraitu. Eta momentu baten dago, bide gurutze bat, ezkerrean markatzen do, GR 282. Hoi hartu behar da. Hoi da bide hau. Kontrako norantzan ningo dut. Hor gaina, leizezulo bat da, eta jakutxik izut. Igual handik bide gurutze hortan markauta da. Y bueno, jakutxik izut, Bitartzen gozau. Xagatuko naiz.
Dotore, Venga, pasen ahora. Leku ederrak hemen, Ze zulo. Garbi unetxo bat emate badaula. Bidea. Garai bateko bidea. Hemen gehatu inaiz, ditu da inot. Zati hemen emateo horrea gari izen leikela. Baina horre badao. Hemen olako stop bat bezala dau jarrita. Bidea horti da. Vale, hemen ezkerra emarra bai. Bidez hemen dizeitzen da. Kasi ingoetena da nik, Zoait. Adarra ujarri, han ez zeitzeko bezala. Hala ikusten donak, antzemango dugi, hemen nobedadea observe da. Hala? Ikusten donak, gautza hartu zala. Hala? Ega ba, hala. Eta ondo goatzan ikusteko una arraston batzuko bile bat gauntuzteko. Montikulo txikia badao. Eta han bidea badao. Margotuta. Bidea eta horti zeitzen da bidea. Margotuta. Hala, guazen baurra. Ze politizekue. Aldabideako pagari pasatzen egela leku zoragarri gehiago. Horze sima, horze zulo da hon. Endo lasaitzen hemen. Ez da pasatzen jendei, ez da soleko politia. Lasai. Eta hor zelai eta tatakon berutio, baina hemen ja behize pagarin sartutakon. Zizango gotza dauni, baina fresko gointzet. Aldearren, otean, pagarin, hitzalpen. Earki. Zebistak. Lasai. Hoxe, ez hau zestonak eta ezin donak etorri eta oidanak. Ez dakit. Oso simplea naizela esango zuen, baina peina badit, jendek ez disfrutatzea gauzotaz, orduan ba, montaje simpleatzu bitetunik eta disfrutau, bide politiok. Eta etorri digenek, ba, bueno, ba, nire gide txikia gondo bat zorkio, ba, aurra, esan da bezala beti traka jarriko izuet, hemen doa grabatzen, Uitilo bego traka. Baz pare, ba, ez dakipa. Lasa iztaunak. Bidea. Zelekuk. Bidez kanpoitiko nahiko zaila hau, Zuloa alde guztan dago. Oso politia lekoa. Gustazu? Lasai. Inorbe. Azteño diken. Oin, hau ikusten duenak indik. Hala, bazen aurra. Venga, top.
Ze zima eta ze zulo daren hemen, Alare ez dio gaur goizeko. Zer leku politek. Ustezu? Eta oso jende gutxik ezagutzen ditunak. Oso jende gutxik, bide egin hemen. Nik usteetan jende gutxik ezagutzen dola, edo ibiltzen dola bintzat. Oso jende gutxik. Eta bueno, baizuek bintzat, bakizue, munditan da. Usten ez, bideak ez daue, albideak, hainbeste harrikin ez daunen, bide txurra bintzat, ikusten da. Besta leku batzutan, hemen oso harri guztan dira. Tira. Hala, jarraitu zon. Hemen, momentu baten, Wikilogek esateit, Arlezen onon garla. Eta hemen, badao koba bat. Arlezeko koba. Zagiena da, nondan zehazki, nuzek, egintza zuen, noalden gaitzen. Pixiat eskubia desbideron ez pistati, bale? Hortxe da, tunela eta kantera, ikusten ez da? Hemen behar do, Arlezeko koba. Hemen bait beheran. Ez jetxiko, baina hor beheran nun bait. Behar do. Zeit. Pixada purotan emate, baina. Txontxorro renatzen dau bidea. Zatiku etorria, txontxorronen gainen, baina hor ja desbidea egitea hautzaka. Hemen besta bailara badau, ekutsiko izuten bide gurutza. Hau da Arleza, bale? Hoi da ja handia. Han beriaina juteko gainez gain da. Tunela eta kantera. Hon deize, hortako ga bidea. Eta hemen ia, basotik atagea. Pagadie, okerrezpan hau, bukau da. Ia, besta pista batekin empalmatuko dugu. Baina, egin deun pagadiko bideoia bukatua. Eta hemen besta pista batean gantzatuko gara. Egun, adion, bazko dugu, ze puntu dan urrunare etxeko. Edo kontrako norantzan egin nahi donak, jakiteko zehazki, zein puntutan engantxo bazko duen honea. Zati, honea tozteko dijo, besta pista batean palmatzen dut, eta ez da bain garbi nundik sartzen den horra. Orduan ba, kotxen bidea ikusten dira. Baina, ez da bain garbi ez. Hortaz, jarraituko dugu, ikusiko dugu, nun engantzatzen da. Bai, hortxe da, beste pista.
tio, torria, Hemen besta bideoa da, Orduan, kontuz, gatozenen, jakiteko nun engantzatu behar zen. Usten duzu? Ez da bideo? Wikilogen argazkiatak behar? Eskubia. Egin. Hau kontrako norantzan nahi nahi Oia, ez da hau. Hau da. Arlezea juteko bidea. Hortia. Arlezea. Pista honetan engantxa egin jago bain, bale? Hemendik jarraituko dugu aurrea, bale? Ikutsiko izot horra aurrexeago erromatar zubie bat, esaten nuenez, erromatarrak indego zubi bada. Venga, pasen aurre. Bueno, bagu, bideo hortatik gatoz, Eta oain inbar dugu, berez inbar dugu horrea, baina momentu baten hemen desbidera inbar dira. Lizarraga jartzen da 3,3 kilometro bat. Hemen hartaza jartzen da. Hemen desbiderako momentutxo bat, eta ikustez, hau garbide, hau kalzada erromatarra. Hemen zubi erromatar bat pasatuko dugu. Eta tximuko leze horreitzen den leizezulo adortxe 200 metroa dauta jakutxingo izo. Hemen erromatarran zubi bada. Zubie, da harri zein dago pasabidea bezala da, zati dau, ez dago gartin, urik. Ikusten duzu, argazkia datako diot. Jarriko diot. Erromatar zubia. Egin da. Hementxe akutsi nahi izet, leizezulo bat bada hor da, arrezituta dau, animalik ez, eroitzeko. Jo behizatzea egingo du bideo honetan, baina, bazki, metro, zuloa, eta gitzarra, tximuko leze, okeraztana. Arrezituta. Sima. Bikoitzeu gainez pareta. Tximuko leze. 175 metro. Arraziatako baitare.
izan, hala, hor gainoztatik etorri gea, eta hemen dizezten bagea, ez da bailaratxo batea atako ga, Zalbidekoa. Zalbideko galtza erromatarra garbi ikusteak, baina gu ez dugu errepidea dago, handik, kontxo horrenen atzetik, bailara hau apartu uzten dugu. Gu bingo duguna da behizea, buelta honen dio, eta aurreko bide burutzen behizea, bueltako ga, bidea. Hemen zubiti pasako gabize. Zaten du erromatarra dala, eta gainik. Hala izangoan, baina bueno, da maleik, Zubi erromatarra. Perfecto da baina. Bien tonto erromatarrok. Dauken berezitasune da ez dala dauken erreka bat, zubia da, baina erreka ipekoa. Errekeri, joder. Zien eo zein ez, erromatarrak. Beno, jaigea gure gaurko ibilaldin bukaera aldea pixkanaga iristen. Bendio, ingo dugu bain, San Adrian aldea dijon pista atako, Bueno, hartzen gara, uste zunez ez da bezar, Mendizbide daugea, hortik gatoz, mendizbide daugea, hemen izaitxuka. Hemen behela behize, ez da bide gurutu da. Hor behize, zuke bidea. Ega. Bueno, hemen txegatoz, hortxe hau 5 metro hautzago zubia. Hemen bide gurutza, bueno, dik leku iguale ematen dugu horre homardeu. Beno, seinalek emendaren. Ba, hau ekutxu izat. Hor behize, hortxe, hongo baina. Ba, a ver, ikusten duzu, Lizarraga jartzen du. Bueno, eta hemen ingo deuna izango da berriro, etortzen geanen bidegurutzen, beize, tunel eta parkin alde hartuko dugu, Eskubia. Mendi jarraitu eta beste pare bat kilometro edo, parkina eta abia puntua, hasiera abia puntua hilatuko be. Baina hemen dio, beize pistaz, etorri gan pista da, ba, ez da, kilometro eta erdi olakon bat gehatuko zaio. Vale? Bi, pare bat igual. Vale? Venga ba.